Hegazkina gora! Eremu sozioekonomikoan, Hegazkina gora! eremu feministan, instituzioetan, lantegietan, badagola zereina, eta beti ere Euskara ardatz hartuta, ez? Euskara ardatz hartuta zergatik eta zertarako, ez? Ikusten dulako Euskara normalizatu behar dela, Euskara ez dela atzerriko hizkuntza bat, baizik eta bertakoa dela, eta bertatik egin behar dela, ez? Orduan, partida ekonomiko bat badago, zuei guztioi esker, bereziki, kontsumitzaileari esker, orduan, kutxak erosiz gero, badakigu ez, portzentai bat, zera gerraldi proiektura doala. Errigorari esker, inbertitu dezakegu, egunerokotasunean ez diren beste gauza horietan. Adibidez, igogailua, proiektoreak, Chromebookak, gaur egun gure artean, ohikoak diren baliabideak, baina, dirua behar dutenak eta bestela ez genukenak, ez? Haurrezkuntzako izan proiektua martxan jartzeko, Errigorako diruari esker, gure ikastolako obra ez kristona, baina nahikoa izan zen proiektu hau edo metodologia mota hau aurrera eraman ahal izateko, eta diru horri esker egin genuen hori. Errigora sortu zenetik, guretzako izan zen, kriston arnasteko espazio bat, bai baliabide ekonomikoaren aldetik eta baita baliabide pertsonaletik ere. Bueltatzen gara kooperatibismo horretara ere, ez? Kooperatibismoa, auzolana, denon artean eraiki beharra. Errealitatea auzolan bat den bezala, Errigora auzolana, eta gu auzolana gara, baina jende gehiago dago auzolanean, ez gaude gu bakarrik. Euskal Herriko puntu ezberdinetako jende asko dago auzolan horretan, eta hor jasotzen dugun babesa izugarria da eta subidoia. Nik uste dut garrantzitsua dela, bi gauzak batzea, alde batetik, ikastolatik kanpo, Euskalduntze prozesu horretan laguntzen duten ekimen guztiekin aurrera jarraitzea, baina nik uste dut ere oso garrantzitsua dela ikastolok jarraitzea lanean, orain arte jarraitu dugu, egon garen bezala, gure balore propioekin eta indartsu horretan. 25 ekoizle ditugu lanean gurekin, kontserbak, baina olioa, pasta batzuk ere baditugu saski batzuetan, ardoa, upategi batzuk ere badaude. Eta, era askotako ekoizleak dira, eta askok eta askokia euskara plana aktibatzeko asmoa daukate. Bereiek dira azkenean ondorio, baina guzti hau gazten da saskiak eskatzetik. Eta hasiera-hasieratik erabiltzen dugun eslogana hori zen, ezta? Ekintza txikiekin helburu handiak, ezta? Eta ekintza txikia horri ditzen dugu, saski bat eskatzeari eta helburu handiak, ikusten ari garen guzti hau, ezta? Mirari bada, mirari txiki bat. Ezerretzeko leku batean nolako proiektu bat sortzea, dimensio hau lortu duena, ezta? Behar batzuk identifikatu, elkarlanean, auzolanean eraikitakoa, ezta? Eta bat egiten duela nolabait ere gure ikastolon ditugun balion ispilua da, ez? Hizkuntza da herria. Hizkuntzak ardazten du herria, baina hizkuntzak herria behar du. Hizkuntza batek behar du bere lurgune naturala, eta gure hizkuntzaren lurgune naturala Euskal Herria da. Euskara ofiziala ere ez den eremu luze zabal bat badugu Euskal Herrian, eta ikastolak ari gara eremu horretan ikasleak euskaraz ez den.